Ongi etorri aske espresatuz bideopodcast berriaren lehenengo txandara. Eta gaur badaukagu gurekin Xabi Cabrera. Egunon. Ongi etorria. Badaukate hemen como distantzia bat, hartzatuko naiz, horrela como para darme un abracito del lehenengo episodio, piloto. Eta orain bai, ezagutzen ez zaituenak, jakin desan, nor da Xabi Cabrera? Xabi Cabrera da txikitatik deskonformista, munduaren aurka beti, eta gizartearekin haserretuta ia egunero. Haserretuta ia egunero? Zergatik, dinosu? Eguneroko injustiziaengatik, adibidez. Osea, dinot, badaukazu horrelako, nik nabaritzen dizut como superheroi energia bat badekozula, Osea, niretzen, como de injustizia en contra. Osea... gauza asko jasan ditut bizitzan zehar, orduan, nik jasan dudana ez dut nahi, beste jasatea. Oso ondo. Bueno, ni ere badauzkat hemendik datu batzuk, nahi baduzu komentatzen ditut eta bagoaz begiratzen. Ea egia den, hau, 28 urte dauzkazu orain? 27, baina 28 ingo dituzu, ezta? Bale. Ekainak 21 jaio zinen, ekaitz egun batean, entzun da dekot. Zelako, Fitxaje, no espia. Bai. Eta orain, bazabiz, milaka gauzetan uste dut, ez? Gauza askotan nago sartuta eta horrek ere bai. No, badaukat, entzun da sindikatuan, udaletxean ere, orain, ez dakituela gutxi ere martxan jartzen ari zarete Arrigorriagako LGTBI kolektiboa, ezta? Hori da. Eta bertan ere basaude sartuta, aktiboki. Osea, kristona, noiz deskantzatzen duzuzuk, edo... Gauetan. Egunean zehar ez, baina gauetan bai. Bale. Gero badaukat ere emetik, duela 14 urte, edo, ez, diagnostikatu egin zizutela horrelako gaitz, agian zuk azaldu dezakezu, gaixotasun neurodegeneratibo bat, bai. Bai, eta ze motatakoa, edo... Deitzen diote, dago sartuta gaixotasun arraroen gunean, ez? Sartuta, ez dago investigazio handik horrei buruz, orduan hor dago sartuta, eta jende gutxi duela esaten dute, baina munduko 2,8 milioi pertsona daukagu gaixotasun hau. Baina, momentuz gairik ez dago. Ez dago. Horregatik azkenean arraroa da, ez dakiteaz horri buruz. Eta zer eragiten dizu? Hori zure egunerokotasunean, edo... Ni bizitza normala egiten dut dentro de lo que cabe, ibili dezaket, mendira joaten naiz eta holan, baina desgaitasuna eman zidatenean, 2020an, gutxi gora bera, nabaritu nuen, ez niola behar zuen garrantzia ematen. Hasiera batean, esan zidatenean hau daukazu, hasiera bai izan zen como impactante ez, baina gero eraman nuen como super, gauza normala, gauza era normala ez, baina pertsona asko dugu, ez gaitasuna, baina gaixotasunen bat gertu edo horrelako zer. Baina, bizitza, normal, bai. Arazoren bat ematen dizu horrela noizbait edo... 14 urterekin esan zidatenean honi... 14 urterekin? Bai. Medikuak debekatu zidan gimnasia egitea institutoan eta holan. Korrikarik ezin dute egin, pisu handiak ere ezin ditut hartu. Azkenean eragiten didana da giharren... Bada horrelako gaitza edo... Bai, hori da. Giharrei eragiten die, gehien bat. Gero ere bai eragin aldio,
entzumenari, ikusmenari, entzumena ere bai badaukat pizka bat kilikolo, baina ikusmena momentuz. Eta espero horrela jarraitzea. Vale. Bai. Bueno, ondo. Gero ere, badaukat hemetik, datu moduan, egon zinela 2019an, Erasmus bat egitera joan zinela. Nire investigazio maila txarrez bada Polonian egon zinen. Bai. Baina zelako eraren. 3 hilabetez egon zinenan? Bai, 3 hilabetean. Eta amak esaten du, ez dakiela zer gertatu zena, baina, bueltan izan zela, como, bum. Bai? Horretxa, dinot. Joan zinen, zer egon zinen zuk ikasten, edo? Ni egin dut goi mailako zikloa, administrazioan. Administrazioa. Bai. Eta Poloniara joan nintzen praktikak egiten. Bueno, eta zerengatik esaten dinozuzuk, Poloniatik bueltatzean, izan zen como un boom. Poloniatik bueltatu nintzenean, ohartu nintzen, zabi nintzela. Nola esaten da, euskera zagian ateratzen zaigan, baina da, como autodeskubrimiento fase bat, izan zen, Polonia, zuretzat. Nik uste dut, jende ez ezagunarekin joan nintzen, ez nuen inorez ezagutzen. Orduan, ni neun nintzen moduan, bizi izan nintzenan, eta ezakit, bueltatu nintzen, eta esan zenko. Jode, badaki zer gertatzen zaidan. Polonian egon naiz aske, guztiz askatuta, eta... Bai, eta, Polonia nahiko homofobo, xenofobo eta ere bada. Bai, anekdota bezala lagun batekin egon nintzen hango enparantza batean, eta bazegoen, jende pillo, sinadura jasotzen, LGTB banderita batekin, isa batekin, LGTB pedofilos. Benetan? Bai. Eta, momentu horretan ni lesbiana bezala, eta nire laguna baita. Orduan esan nenuen, eta badaukagu bideo bat grabatuta en plan gure aurpegirekin holan enfokatzen kartela, eta de repente gu como... Zer demontriz da hau. Bai. Etorri naizen. Bai, que justo hiri homofobo batean konturatu nintzen non nintzen. Baina... Bai, bada, como... Ostras. Vale, gero ere, datu hau, niretzako egin dite stand-up pizkatzo bat burua, entzuna daukat, orain duela urte batzuk pasatako pandemia honetan, zu bizizaren auzo lagunen eguneroko zoriontasuna zuk ekartzen zenuen. Bai, a ber... Beste batzuen artean, suposatzen dut, baina, entzun dudanagatik, Zabik ospatzen zituen jendearen urtebetetzeak, bazegoen hor musika jartzen, a todo meter, A ber, gauza zen nire plana zela, pandemia heldu baino lehen, nire bautizo moduko bat egingo nuela lagunekin, txoko batean eta holan. Eta orduan bafle bat hartu nuen, utzi zidaten bafle bat, eta neukan etxean eta esan nuen. Eta zergatik, eta horatzi zen guztia, eta jendeak idazten dian, bestia hau, ez dakit noren urtebetetxea da, no seke. Auzokideak partekatzen zizuten, behitu, bihar bada nire neba edo nire anaiaren urtebetetxea mesedez Zabi, esan zer mikroarekin eta gero jarri musika dago, mesedez. Bai, hori da. Eta, egon ginela 2 hilabete etxean sartuta, klaro. Heldu ziren azken egunak ez nekiela zea bestipin, bukatu zitaidan repertorioa. Spotifyko lista erdeta. Ez ez nekien zer bilatu, amari esaten nien, eta orain zei pintzen dut, errepikatzen ditut abestia, jendearen akordatuko, total. Ostras! Vale, gero beste gauzatzu bat dako dana hemen, bada zuk 2020ko otsaian hasten zarela tratamendu bat, ez? Nahi baduzuzuk azaldu, zemotatako tratamendua, zertarako... 2020
hogeian hasi nintzen testosterona hartzen. Da izan zen otsailaren 19an lehenengo eguna, beti haukator apuntatuta, ospatzeko. Vale. Eta hor hasi nintzen testosterona hartzen, mutil trans bat nintzelako, eta hasi nahi nuelako ni hormonetan bizarra izateko, ahots aldaketa, egilekoak kentzeko, eta guzti hori. Kristona, dinote, eske ezin dut ez da imaginatu ere, prozesua nolako, ze gradu de bortitza izan behar den, dinote, azkenean bada horrelako aldaketa hormonal guzti bat. Gauza izan da, ni horretzen naizela, txikia nintzenean, hau agian ikusi aldako muy estereotipao ez, baina ni txikia nintzenean beti egin nahi nuen mutilaren papera, beti nahi nuen, baina ez, ni ez nion garrantzia ematen, claro, eske urterekin, pues ez. Eta gero, urtea pasala, ezagutu nituen jende trans gehiago, eta ni asko posten nintzen haiengatik, baina neukan como cierta envidia. En plan, ikusten nuen haien operazioak errakizer, bularrik gabe, no sé qué, no sé cuál, eta nabaritzen nuen envidia modukoa, baina ez nekien zergatik, nire ez nuen ulertzen, nire lagunak ziren eta neukan envidia haiengatik, nire, ez nuen ulertzen. Eta bat batean, hori, joan nintzen Erasmusean, bueltatu nintzen eta izan zen, como... Hogeita 3 urte, bizitza bat bizitzen, baina ez zelan, nirea bai, baina ez ni nahi nuen moduko. Eta orduan, hasi nintzen ja tratamendua behar nuelako, osasun mentalagatik ja behar nuen, eta justo, eskerrak pandemia baino lehen izan zela. Ze bestela, pandemian izango bali, etxean enterratuta, sin hormonas ni nada. Ikaragarria. Bai, baina ere bai, tratamenduan pandemian zehar, izan zen lehenengo aldia, jartzen nintzen izpiluaren aurren eta esaten nuen. Hile bat, baina horrengo matatzen nintzen, con intenciones de ver otro ez da. Ez dago, gaur ez dago. Gaur ez da eguna, horda. Zen como super soroa. Eta emozioak, holan, bai. Bai, gora eta bera, kristona. Bai. Tordan beti esaten dut, amak beti esaten dit, ni ez dut zure transizio hori bizi. Ze, klaro, egunerokoan zu ez zara hartzen ahots aldaketarekin. Bai. Baina ikusten baduzu bideo bat, 2008koa eta oraingoa esaten duzu. Nor da hau? Barkatu? Bai. Vale, jode. Dinote, saiatzen naiz zure ikuspuntutik ikusten eta pentsatzen dut, ostras. Emozionalki, egon behar diren gauza guztiak, dinot, inguruan, ez dakit, zuk ja hartzen duzunean erabakia eta esate duzu, oie, egin behar dut, banago bizitza bat bizitzen, esaten duzun moduan, ez nagoela ere oso nirekin, dinot, eta heldu da momentua, venga, orain bai, hasiko naiz, aldaketa egiten, eta hormonak, baina zure inguruak hau, dinote, zuk esaten duzunean jarriko naiz honekin, ze ja badago behitu, emozionalki ezin dut gehiago, zure inguruak egonda zure atzean, dinot, apoio moduan, edo... Ni lehenengoz esan nion lagun bati, Sabi nintzela. Eta gero pizkanaka joan nintzen esaten, baina nire gurasoak izan ziren azkenak enteratzen, ze beldur gehienak, beldurra neukan, haien ezakit. Ezetza edo, jasotzea edo. Ni banekien ezetza ez nuela jasoko, baina, klaro, beraiek nagusiak dira, orduan, holan desjakintasuna ere bai, ezakit nola saldu. Agian beraiek bizi izan duten haien garaian transpertsonekin, gaur egungoa ni de koña, eta banekien agian pentsatzen zutela, bizitza osoa, gaixotasun bat, no se que, bukatzen dugu ebakuntzekin, gaixotasunagatik jasan dituan ebakuntzekin, eta batean berriro medikura. Altera, beste ibilbide oso ezberdin bat, eta gainera, ez jakintasunagatik ere
ere bai, ze azkenean ni badaukat gaixotasun arraro bat, eta tratamendu bat hasiko naiz. Orduan, ez dakigu tratamendu hori gaixotasunean eraginik izango duen. Claro, noski. Beitu, ez nuen ez da pentsatu, baina dino, claro, gauza horiek kontuetan eduki behar dira, claro. Claro, eta, bueno, ni gurasoi esan nien, ni baneukan dena pentsatuta, dena lotuta. Ez daki norekin hitz egin dut, orduan, horrela hasi behar naiz eta horrela egin behar dut. Eta heldu nintzenean etxera egun batean esan nion amari, oye ama, Sabi naizela, eta bera geratu zen como, ¿qué está pasando? Geratu zen como pizka baten sok, ni ulertzen dudala, eta esan zian, vale, eta orain zer egin behar da. Eta ni azaldu nion, guztia, eta esan zian, ni aitari esango diot, ni aitari sentitzen dute. Asko maite dut, baina amarekin konfiantza gehiago daukat, eta beti pentsatu izan dut, nire aita izan da un poco más cerrado. Ez dela horrela izan, baina zirera batean hori pentsatzen duen. Eta esan nienean, esan zidaten, bueno, joango gara naizenera, errespetuzera, direla bi elkarte, informazioa jasotzera. Osea, ni banekien, baina beraiek ez, eta ni banekien informazioa jasotzen, seguruago sentituko zirela nire erabakiarekin. Eta jende gehiago ezagutzen eta holan. Dinot, egin zitzaizkizun lagungarriak bi elkarte horiek, pizkatxo bat agian zure gurasoi ere gida moduko bat, zuretzako eta... Bai, hori da. Azken finean, ni babes gehiena jaso nuen naizenen. Osea, Bea Seber dela naizeneko bosea maila, nirekin egon da hasieratik eta gaur egun ere lagunak gara eta super ondo eta da gehien lagundu didana. Eta, klaro, azkenean naizen da Asociación de Menores. Orduan, nila nintzen, nila neuzkan 23 urte. Orduan, klaro, nire gurasoak joan ziren han, baina han zeuden gurasoak ziren, ume txikia, zutena. Orduan, ez da berdina zen, ni justo hasiko nintzen lan munduan, besteak umeak ziren, osea, jasotzen duzu berotasun hori, behar duzun berotasun hori eta informazioa, baina ni banekin, ez zela nire lekua, azkenean adina oso ezberdina zelako, baina lagungarria asko. Eta ni... Bai. Baina nik uste dut ondo. Gauza izan zen, hasieratik, esan nuenetik, hormonak jasoa arte, zirela, hilabete, 6. Eta, klaro, niretzat hori izan zen, emozionalki... Dino, askapen bat, ere? Bai. Bueno, ni egin nuen treta txiki bat. A ver, azaldu treta hori. Ni treta txiki bat egin nuen, ze transpertsonak hemen pasatu gara por la unidad de género. Vale, zer da, agian... Kruzesen dagoen unitate bat, medikuak, endokrinoak, psikologoak eta hori daudela. Eta pasatu zara handik, frogak egiteko. Claro, que suposatzen dut, dinot, hori baloratu egin behar dela, badela talde bat, ez? Claro, egin behar dituzu analitikak, dentsitometria bat dela ezurren froga bat, hainbat gauza. Eta, claro, orain ez, baina ni hasi nintzenean psikiatratik pasatu behar nintzen. Eta ni izan nuen endokrinoaren lehenengo zita, baina psikiatraena neukan 2 hilabetera edo holan. Osea, denbora pillo, eta ni behar nuen ja hormonekin hasi. Orduan, lehen, orain existitzen da, transit deitzen da, dela genero unitatea bezala hemen, baina Bartzelonan. Eta beraiek egiten zutela lehen, orain ez, lehen egiten zuten bidaltzen zigun, tipo, kuestionario bat, hainbat galderekin, zure gurasoek daukate gaixotasuna, edo izan dute noizbait gaixotasunen bat, ez no formularioren bat. Orduan, formulario hori betetzen diozu, eta beraiek bidaltzen dizute como SRZ bat. Pero un documento esaten duena, hau Sabi Cabrera da, ez daki zer, eta hormonetan hasi behar da, de tal pauta, ez daki zer. Anda, vale. Orduan zen como un
bidezidor bat, nataja. Vale. Osea, que transit unitate horretatik Bai. pasata, ez? Ez zeudenez, oraindik agian ez zeudenez, hemen jarrita horrelako modelo batzuk, ez? Bai, es que, Pues- bueno, han Bartzelonan ez daukate psikiatria. Osea, ez zara psikiatriatik pasatu behar. Onda. Hemen, bueno, orain ez, baina lehen bat, bueno, orain ez dakit momentuz suposatzen da ez, baina lehen gu pasatu behar ginen bai ala bai psikiatriatik. Orduan, ni itxaron esan nuen, ez. Saiatuko naiz bidezidorretik sartzen, eta klaro, zuri bidaltzen dizute dokumentu hori, baina zure medikuak, ambulategikoak, esan behar dizu baiet hori jasotzeko. Vale. Eta batzuk esaten dizute baiet, baina beste batzuk esaten dizute ez, hemengoak ez dira zer esan. Hemen ez dira gauzak egin, ezin zara hasi hormonetan, bueno. Ba, ni izan nuen, Eta zure kasuan, adibidez? ni izan nuen kriston potrat, esan ziaten baiet eta esan nuen ez dut galdetuko berriro. Osea, kaso. Vale, Osea, osea, orduan ulertzen dut zure medikua, Bai. osea, bere aldetik, Bai, bueno, berak penarik esan gabe, Bai, berak esan zidan. Bueno, es que justo ez zegoen nirea, zegoen beste bat. Eta esan zidan, galdetuko dutea ni errezeta hau egiten dizudan. Eta ni pentsatu nuen, galdetu dut, jala kagau, que esango ditez ez. Eta esan zidan, no, bai, esan didate arazorik gabe. Eta irten nintzen handik, amarekin eta esan nuen, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Eta hor, bi egunetara, ja hasi nintzen. Aha. Baina, claro, ja, sartu zen pandemia, psikiatraren zita. Akabo? Bai, kendu zen, eta ja, ekainean pandemia eta gero bueltatu behar izan nintzela psikiatrara, pues, herrieta. Bai, literal herrieta. Nire ama izango balitz bezala. Claro, hormonetan hasi nintzelako, bere baietza jaso gabe. No, Bai, es que gainera da, como ni ez dut ulertzen, baina da como super innecesario, ze gainera da super estereotipado todo. Osea, ni sartu nintzanan eta esan nizan, bale, azaldu zure bizitza. Eta zergatik hasi horrela, osea, baina, Bai. azaldu zure bizitza, Bai. venga. Bai, hasi jaio zinenetik gaur arte. Eta zelan, eta ze no seke, eta gurasoekin zelan, eta hemen ikusi dut, ze behin egon nintzen psikologoan osakidetzan, baina, sin más. Adolescente, que estaba la cara eta tipak esan zidan, hemen egon zara psikologoan no seke, le digo, bai, eta zergatik, le digo, mira, honekin loturarik ez dauka, osea, eta esan zidan, bueno, esketak zergatik hasi zaren nire baietza gabe, ze, bueno, holan jantzita ni baietz esango nizuke, ze mutil bat dirudizu jo. Perdón? Bai, eta hori niri, baina ni daukat lagun batzuk esan dietela dian, no, es que atxaskara gotuta dituzu eta beste zita bat bada espada, en plan de, no vaya a ser que por tener las uñas pintadas. Hau, osea, Bai. bada... Bai, orduan eskertzen dut bidezidorra ateratzea, porque... Vale, osea, que ondo antolatu zenuen. Bai, da, es que kriston bidea da. Hasiera gutxienez kriston bidea, gero ya, pues, gauzak apaltzen doa zer, baina hasiera da, como... Ba, orain zein momentutan zaude, dino? Ja bidai hori, bidai magikoa. Hormonen bidai magikoa, egunerokoa, bueno, 3 astero jartzen dut testosterona txertoa. Aha. Eta dena, osea, beste guztia ja dena itxita daukat. Ze, claro, nan ere bai aldatu behar da, izena, generoa... Vale. Eta hori ere konponduta... Bai, baina asko kostatu zait. Bueno, gaur egun orain dela gutxi jaso nuen notifikazio bat gizarte segurantzagatik. Hay un error en su género, no coincide con el de la DGT. Y yo dije, 4 urte eta gero, en serio, saben, bai. 4 urte eta gero, Bai. Oraindik ere horrelakoak jasotzen. Nino, da administrazioatik. Bai. Bueno. Eta bueno, DGT-an aldatu nuenean gidatzeko baimena, Aha. izen aldatu zidaten, Vale. baina sinadura da aurrekoa. Osea, ez zitzaidanean entxeran, neta, y de repente dije, ¿qué la pasa? Debo estar gertatu da hor, osea, benetan. Osea, orain, ateratzen zara Xabi Cabrera izenarekin, baina hor Bai. daukazu beste sinadura... Bai, aurrekoa. Aurrekoa. Sí, bai.
No sé, benetan. Ez dut ulertzen, baina, bueno, pazientziarekin, ondo. Vale. Pazientzarekin aurrera. Bai, hori da. Vale. Beste gauzatxo bat, a ber, badaukat hemen... Vale. Hau, irakurri dut, eta interesa daukabanez, jakitarren, ze esan didate, hau, berritzarrak dokumental batean ateratzen zarela, eta guzti, vale? Baina gero basarela kriston fana, no? Bai. Badituzula tatuajeak eta guzti. Bai. Vamos. Bai, baina, bueno, ez dakit orain dela 16 urterekin edo hola. Hasi nintzela berritzarrak egin zuten, nire arrebaren diskaen artean badalan investigatzen, zuek bezala nire... Zure a ver, gure hackerrak. Eta hasi nintzen hori entzuten, eta bueno, eske institutoan oso txarto pasatu nuen, eta holan orduan, musikarekin, nire babeslekua zen, ez, musika. Orduan, hasi nintzen berritzarrak entzuten, asko gustatzen zitzaidan, no seke, bueno, 16 urte nituenetatik, gaur arte, bueno, gaur arte ez, 2019 arte, separatu zirela, baina bai, eta, bueno, Berlinera joan nintzen ere bai ikustera, bueno, justo Erasmusean gainer, eta, bai, eske berritzarrak niretzako ez dakit, izan da, como... Ja, es que ezin dut azaldu. No, ez da azaldu behar, gutxionez nik nabaritzen dut hor dizdira bat begietan. Se zaude ditzen egiten eta basaude como, ¿qué quieres que te diga? O sea, niretzako dira... Bai, es que jendeak ezin du lertu eta, no sé, da como... Niretzako izan da como babesleku bat, o sea, tratu naizenean hori izan dut. Eta izan da niretzako como, pues, nire babesik handiena. Eta, bueno, ebakuntza egin nuenean, bularreko ebakuntza egin nuenean, egin nuen como crowdfunding bat dirua jasotzeko, ze pribatutik egin nuen. Eta berritzarrak eman zian 200 ebakuntzarako. Ordan ja, que eso fue como... gainera. Ya está, beraiekin eskontu behar naiz. Eta, claro, hori, filmean parte hartu nuen, bueno, bai, dokumentalean parte hartu nuen, nire transitoari buruz hitz egitekoan. Osa, ni beti izan naiz friki, orduan beti joaten nintzen Durangoko azoketara, eta Gorka Urbizurekin hitz egiten, justo urte horretan liburu moduko bat atera zuten. Eta liburua sinatzeko eskatu nion, eta esan nion, Xabirentzat. Eta, klaro, negatu zen horren. Xabi, baina hau ez da zuretzat, eta esan nion, bai, baina eske orain Xabi naiz, eta transito bat egiten ari naiz. Eta justo, hilabete batera, filmaren zuzendaria, nirekin jarri zen kontaktuan filmaren agertzeko. Ahí va. Bueno, zuk, dinot. Ni vamos. Ni Madrillerako bidean. No, bat naiz. Ni Madrillerako bidean, nire arrebarekin, eta... Que me han dicho que salga en la película de Berritzarra, genial, hiperventilando. Bueno. Bai. Joder. Eta gainera justo grabatu nuen, lehenengo partea grabatu nuen hormonetan hasi baino lehen. Orduan, claro, gero ikusi nuenean, esan nuen, wow, zerako aldaketa. Ze filma ikusi nuen, urte bat pasata, bai. Eta esan nuen. Wow, gainera, badaukazu hor, zure partekatzea hor berritzarrarekin, eta gainera badaukazu gauza bat grabatuta, non ikusi dezakezu hor nola jan den zure aldaketa, osea... A ber, agertzen naizela, 3 minutu. Baina... Bueno, barkatu, ni ez naiz agertzen minutu bat ere ez. 3 minutu, pues 3 minutu. Bai, baina oso guai, osea... Niretzako izan zen como... Pentsatu behar izan nuen asko, ze azkenean nire bizitza publikoa egiten ari naiz. Orduan, telebistan edo dokumentalean agertzea, pues es como un poco de... Te estás exponiendo. Eta zira batean esan zidaten grabatzeko txertoa ipintzen, baina es que claro, lehen txertoa ipintzen nuen Ipurdian eta esan nuen, a ver... Eso queda un poco violento. Nik ez dut nahi, que Ipurdia hortik, en plan, por todas las partes del mundo, ahí en una cámara. Hombre, o sea, a ver... Bai. ¿No? Como
limite batzuk ere badu. Bai, baina bueno, gero pandemia heldu zen, orduan ezin izan genuen nahi bezala grabatu, eta baina bueno, maitza oso polita. Osea, gustora, eta dinot badokazu taldea hori bere hurbiltasunean nolakoa da? Aukera izan baduzu? Bueno, a ver, beraiek negoteko aukerarik ez, baina, bueno, ni Gorka Urbizurekin egon naizenean eta hola, bueno, eta Instagramen bidez anekdota bezala askotan, bueno, noizbait idazten dit, eta adibidez behin idatzi zidan esanez, ezagutzen duzu, uste dut, Rise Against taldearen abeslaria, eta esan nion bai, eta esan zian, jo, eske bera ere bai trans da, eta esan dut, hostia, nire idoloa, akordatu da nitaz eta bidalit mezu bat hau esateko. Bai. Que me sigue en Instagram. A ver. No, super ondo, dinot, joder. A ver, nire senarra izango da. Berak ez daki, baina nire senarra izango da. Ah, vale. Bueno, pues hemen publikoki. Vale, pues beitu, ja, hilora, goazela, eta gainera, zu dinozula, bazeudela zure bizitza publikoa egiten nolabait, horrekin lotuta, ere komentatu nahi nuke zurekin, zure partaidetza beste programa batean, ETV-ko programa batean, ezta? Bai. A ber, horretaz zertxo bait kontatu. Bai, ni, bueno, transitoarekin batera, osasun mental arazo desenteak izan nituen, irudi korporalarekin, gorputz irudiarekin, nire gorputz irudiarekin, azkenean nik ez nuen nire burua ikusten ispiluaren aurrean titiekin adibidez, lehen neukan titipillo, kriston konplejoa neukan horrekin, orduan, gauza horiekin bola egiten dira, eta gero hori. Bai, estanda egiten du. Bai, edo estanda egiten du, edo joan berzara bola hori txikitzen, desagertu arte. Orduan, titien kontuagatik, ere bai, hori, un poco rechazo hacia mí mismo, ispiluaren aurrean, ezin nintzen ispiluaren aurrean ipini. Baina eske horretaz aparte, 2018an edo 2019an, loditzen hasi nintzen, loditzen pillo, eta jateari utzi nion, ze pentsatzen nuen horren arira loditzen ari nintzela, eta, bueno, 2 urte eta gero medikuetara joaten eta horren arira nire keza jasotzen, ze azkenean ez nekien zergatik gertatzen nahi zen. Ze ni azkenean nire erlazioa janariarekin txarrera joan zen, eta, bueno, pues, medikuak ikusi arte 8 kiloko kistoa nuela. 8 kiloko kiste bat? Bai, ovarioan. Wow. Bai, orduan, azkenean, titiena. Gehi loditxarena, baina ez dakidala, ez nekiela. Zergatik gertatzen ari zen. Claro. Zaila era como un añadido. Eta transitoa. Eta, izan zen, como dena batera, denbora oso gutxitan, eta egon nintzen denboraldi luze bat, ebakuntza egin nuen, bularreko ebakuntza, kistearena, baina nahiz eta hori egin, oraindik ezin nuen nire burua ikusi pilloaren aurrean. Eta ez nuen ulertzen zergatik, eta azkenean ni neska batekin hasi nintzen, hori lagundu nindun azkenean soltar un poco más el lastre. Vale. Baina ezin nuen eta ni ez nuen nahi ere besteengan nire motxila ipini. Orduan esan nuen, laguntza bilatu behar dut. Ze azkenean, nien nengoen ondo nirekin. Inseguritatea, bueno, en el 200%, más o menos. Eta ikusi nuen interneten albiste bat. ETV egingo du, ez da dokumentala, baina da como reality dokumental bat Euskadiko 9 gazteekin. Aurkeztu nahi baduzue zuen burua, erakitze bidali bideokastinen bat. Eta, joan nintzen, aurkeztu egin nuen bideo bat, nire bizitzari buruz hitz egiten, eta jaso nuen deia, horra elkarrizketa bat egitera. Eta egin nuen elkarrizketa, super inkomodoa. Mila kamararekin, erakize, tipa batekin niri galderak egiten, eta esan nuen.
pues, ez dakit zer gertatuko den. Hartu didate edo, bueno, ja, jakingo dut. Eta jaso nuen WhatsApp bat, esan hartu dizugu programa grabatzeko, ez dakit zer, informazio gehiago emango dizuegu, aurrerago. Eta de repente aurkitu nintzenan, kamera batekin eta esan zidaten. Egunerokoa grabatu behar duzu. Egunero gutxienez 20 minutu, eta egunero bidali, korreo bidez, bideoak. Ez que gainera, dinot, osea, da horrelako impactua entzutea zuri esaten, bueno, pues, oye, que, behitu, banegoen hor momentu batean, que ez nekien, ondo, nola, pues, hori, osea, nola jokatu, gertatzen ari zitzaizkidan gauza guzti hauek, oye, ikusten dut albiste bat, dino, pues, venga, zergatik ez. Bueno, a ver, terapia psikologikoa nengoen aurretik, hartzen dituen pirulak ere bai, baina, bueno, eske pirulen mundua, bueno, ni ez nago pirulen alde. Vale. Osea, eskenean, pirulak esaten duzunean, ez dakit, zemotatako agian... Ansiolitikoak, antidepresiboak eta hola, baina, bueno, ni hasi nintzen horretan eta ikusten nuen ez nindoala hoberago. Osea, nengoen como super estankao, eta egon nintzen terapian psikologa batekin, claro, ni neu ordaintzen, osea, dirutza bat, eta berarekin ere bai super ondo, eta berarekin jarraitu nuen, baina programa ere bai egin nuen. Eta, claro, zaten duzu. Ez nago gustora nire irudiarekin, ez? Izpiloren aurrean, eta batean aurkitzen zara egunero kamera baten aurrean ipini bat zarela. Ez que horregatik dinot, da, como... Bai, eta, bueno, eske hori da gutxienekoa da kamerarena, baina ni nire terapia egiteko programan, agian eskatzen ziaten, ipini bat zara, izpiloren aurrean, toalla batekin edo kamisetarik gabe, eta grabatu eta esan, zergaitik ez dut nire burua gustoko. Eta, guau, hori telebistan aterako da. Osea, ez da bakarrik niretzako. Claro, ze dinosu, bueno, niretzako bada, eta badaukat hori irudiak eta gero, ez dakit, egongo zen hor profesionalen talde bat, ez? Zuen atzetik, dinot? Osea, gu egunero grabatzen ginen eta, adibidez, gaur txarto aurkitzen naiz, hau sentitzen dudalako, edo seke, eta bideoa bidaltzen genituenez, hor psikologo zeuden, ikusten zituzten bideoak eta programa, bueno, terapia grupala egiten genuen, eta terapia grupalaren egunean, galderak egiten zizkiguten, horren arira, Xabi, zu beste egunean hordan sentitu zinen eta en plan, azaldu zergatik edo esandako terapia modukoa egin duzunean, nola sentitu zara gero. Eta holan egiten genuen ostiralero. Eta, guau, eske ni pentsatzen nuen, ze egiten dute hemen, jende asko, osea, beste 8 pertsonekin nengoen eta beste 8 pertsonak nire arazoak baina 1000 aldiz txarragoak ziren eta ni esaten nuen, baina nola hartu da dute ni hemen, badago beste lagun bat hemen, dagoela esaten, bere buruaz beste egiteko hainbat intento izan dituela eta... Claro, nik ikusten nuenan, osea, ni egia da, bulina jasan nuenean institutoan 14 urterekin, nire buruaz beste egiteko hainbat alditan pentsatu nuela, baina zorionez ez nuen egin. Era un kobarde, todo hay que decirlo, baina zorionez ez nuela egin, baina ni pentsatzen nuen eta segiten dut ni hemen. Osea, benetan ETB nahi du nire testigantza beste 8ekin konparatuta zela, no sé, como esan, harinago ez baina... Bai, zuk ez zenuen zure burua ikusten, como... Hemen badaude beste drama batzuk. Bai. Ni daukat lagun bat programatik eginda, eta bera izan zuela brotea de eskizofrenia, bueno, ez dakit eskizofrenia bada, baina neska bat ikusten zuela, eta neska bat ikusten zuela, eta ez zelan neska hori existitzen. Eta psikiatrian egonda, anorexia pasan zuelako, eta gauza super heavyak zen esaten nuen. Eta ni, espillo horrean ipintzen ez hausarteagatik nago hemen.
Eta dinote, esperientzia guzti hori, orain, atzera begira, nola gogoratzen duzu? Niretzat... Zuretzako baliagarria izan zen, guztiz, ez... Bai, ni atea nintzen handik eta esan nuen. Ni orain lehen ezin nuen kamisetari gabe egon adibidez, jendearen aurrean. Eta joan nintzen programara eta izan zen como, guau, aldaketa super handia. Ezakit, agian, izpiloaren aurrean hainbeste denbora egon eta esan ez. Ni nahiz horrelako eta, ya está, sabes? Baina niretzako izan zen super polita esperientzia. Esplikatuko nuen fijo. Eta, niretzat super baliagarria. Agian programako beste batek esango dizu ez, baina niretzat bai. Eta ni errepikatuko nukela, fijo. Bale, ze gainera, bada momentu horretan, ze justo bazaude, ez duzula zure irudia ikusi nahi, izpilo aurrean, badago programa bat, esaten dizuna, egin beharko duzula hori egunero, gero partekatzen duzu hori taldean, profesionalekin. Eta gero ikusi behar duzu hori telebistan ateratzen denean. Bueno, hori. Eta ikusten duzutu eta jende pillo gehiago. Claro. Eta, claro, ni ikusi behar nuen hori nire gurasoekin. Eta ni egunen batean esaten manuen, nire gurasoekin mobida hori izan dut, eta hori ateratzen zen telebistan. Claro. Nola eramaten da hori? Gurasoekin ginen a lo loco, venga, egunero, gaur izan dut kriston bronka aitarekin, eta no sé qué, no lo aguanto. Claro, hori en telebista. Momentu horretan, dakizunean aterako dela, suposatzen dut egiten zenuela horrela, buruarekin. Literal, egiten nuen programa, sofan ipinita, hola, gorrarekin eta hola. Ez nuen, inora ez begiratzen amaitu arte. Baina ez que, telebista da pizka bat ere bai, como un poco lioso ez. Hasiera batean, ni azaldu nuen, transito hasi nintzenean, justo pandemia garaia zela, claro, leku guztietara bakarrik joan behar nintzen, ezin nintzen medikura joan nire amarekin edo nire aitarekin. Ze acompañantes eta hori, no podían entrar. COVID abati eta hori. Eta, claro, ni azaldu nuen, transito horren hasiera bakarrik egin nuela, eta, jendeak ikusi zuenean, que si yo estaba diciendo, nire gurasoek zirela egon nire ondoan. Bueno, gauza horiek kontestuz ateratzen diren... Claro, hori da, no es si el morbo no morbo, baina, hostia, gero hori etxean. Ni ez nuela jasan nahi nire gurasoek kaletik joatea eta norbaitek izatea, es que vosotros no habéis apoyado a vuestro hijo, no, es que horrela zen. Claro, orduan, mosketak, eta azkenean geratzen zara con, venga, vamos a soltar esto, que es como un morbo de, gaizoa bakarrik egin du transitoa eta ez du beraien gurasoaen babesa jaso, y no era así. Baina, claro, horren arira horrekin pizka bat, hasieran justo izan zen, eta gelditu nintzen como un poco, ze pena, baina, gero ondo. Gainera, suposatzen dut, ez dakit, zuk horrein esango duzu baietze dozetz, baina ikustea zure gurasoekin, zuk esaten zenuena egunero, eta dinote, naiz eta agian momentu batzuetan horrek eramaten zaituzte, ez dakit, eztabaida momentu batzuetara edo, baina gero hori pasata, suposatzen dut, zuen erlazioa estuago bihurtzen dela edo ez dakit. Eta ere bai, gauzak agian hobetu ulertu dituztela programa eta gero. Azkenean programan hitz egiten nuen, netari buruz. Ni hasi nintzen pertsona batekin eta pertsona horrekin izan dut hasieratik erlazio ireki bat, baina ni gurasoek ez ekiten. Eta batean, egun baten hitz egiten horretaz kameraren aurrean ipini zuten. Eta, claro, ni gurasoek ez ekiten. Vale. Claro, es que... Ya sekretuak gelditu ziren. Kapa! Desde luego, bai, orduan, erlazio hoberago bai, eta ni eskertu izan dudana izan da, ulertzea hobeto. Azkenean ni agian esaten nire, eske hau ez dut jan nahi, agian nire buruak kalorien kontuarekin nahaztuta, no sé qué, hau ez dut jan nahi, porque no es fitness, ¿no? Sare sozialen
saltzen dutena, eta hori. Bai. Eta programara joatea, eta horri buruz hitz egitea, eta beraiek esatea. Bale, agian esaten ari diguna Xabik, baduka importantzia beraren gantza. Agian noiz bat, norbaitek egiten dizu komentario bat, eta esaten du, que me lo está diciendo por decir, ¿sabes? Bai. Eta pertsona horrengan impactu handia dauka. Claro, o sea... Programan sartu eta ja... Ez que ez dakizu, azkenean. Programan sartu eta nire bizitza publiko ofizialmente egitea. Eta, dinete, inguruko jendeari dagokionez, familia, pues hori, azkenean ulergarriagoa egin zitzaien egoera. Baina, beste pertsonek, zure inguruko beste pertsonek? Nahiko ondo, jendeari kostatu egin zaio, eta gaur egun oraindik ere bai badaude komentarioak como un poco fuera de lugar, azkenean ni joan nintzen programara, nire arazoi buruz hitz egitera, ni janariaren, ez dakit nola esan, toxizitate hori buruz hitz egiteko, eta batean aurkitzen zara norbaitekin gaur egun, eta te suelta la de, estás echando tripa. Eta pertsona hori badakizu pasatu duzula momentu txarren bat janariarekin. Eta hori esatea, lagungarria ez dan. Bueno, ez niri ez beste inor, Ez inori, claro. Eta da como, badakizu ze pasatu izan duen eta eta berriro, eta da como jendeak ulertu duela ez dakit. Ni ingurukoak bai gutxienez, eta ni hori eskertzen du besteak, Bueno, zuk gutxienez, zure buruarekin erosoago sentitzen zara, eta, azken finean, no? Pentsatu dezatela, pentsatu nahi dutena, edo esan dezatela, esan nahi dutena, ez? Bai, zu gustora basaude... Bai, claro, a ver, nire gazten momentua, orain nik gazte naiz, baina institutuan nengoen momentuan, oso txarto pasatu nuenez, nire buruarekiko segurtasuna galdu nuen guztiz. Osea, bullyingagatik, sinestu izan dituen mila gauza, eta orduan segurtasun guzti hori galdu nuen. Orduan berreskuratea segurtasun hori, da? Eta nera herri txiki batean, azkenean, ni institutoa jasotzen dituen komentarioak, baina kalean ere bai. Eta institutoan zaude 7 ordu, baina kalean, edo etxean geratu, una de dos. Eta, klaro, ni atertzen nintzen etxetik kagau. Jasoko dut komentarioen bat hemendik, edo ez. Eta batean esan du, hostia, orain Xabi naizela esango dut. Berriro hasiko da, movida. Zorionez ez. Zer entzun da bai, baina 23 urterekin. Gurasak esaten duzunean, zure arreba ere suposatzen duzula hor barruan ere. Bai, nire arrebarekin daukat 8 urteko diferentzia, bera da 8 urte nagusiago ni baino. Eta esan dudan moduan, hasiera berritzarraekin izan zen bere dizkei eskerez, saletasunari esker, eta berarekin erlazio superona izan du, hasiera batean hain ona ez, 8 urteko diferentzia hori nabaritzen da. Bai, are gehiago adina horietan. Hori da, gazteak ginenean, baina berarekin super harremanan esan dut, eta nire gurasoei esan aurretik berari esan nion, eta esan nion, nola esan aldiet gurasoei hau. Vale, osea, zu zenukan, kontatzeko lehen esan duzu moduan, kontatzeko zenukan plan horretan, berak ere parte hartu zuen, nola moldatu. Bai, hori da, ni esan nion, geratu ginen bazkaltzeko elkarrekin eta esan nion, nola esan aldiet gurasoi Xabi naizela. Eta, nik uste dut, claro, ni neu nintzela esan aurretik, ni izan duen garai bat, de bajón, triste nengoela eta holan, ez que nuen ulertzen zergatik, baina orain badaukat zergatik honen aria, ez? Baina nik uste nire gurasoek ikusten nindut muy triste, de bajón eta holan, eta esan nionean arrebari Xabi naiz eta kitzer, eta batean esan nire, eta gurasoi nola eta no seke, eta esan zian,
lasai, egun batean biltzen gara beraiekin eta esaten diogu. Y nos vamos ahí, eta batean, es que esto como anécdota, que beti esaten dio. Voy a coger un viaje a Disneyland. Eta ni pentsaten du, wow, osea, ez nahi zinez egon, vale, pero ¿por qué lo de Disneyland? Eta ni esaten, osea, egun hori erosi genuen bidaia, gero bueltatu nintzen etxera, eta ez nuen denborarik izan, eta eseri nintzen eta esan nion amari, ama, sabi naiz. Eta esan nion arrebari WhatsApp, ya esan diet, eta esan zian, si no me has dado tiempo ni a pensar cómo hay que hacerlo. Eta gaur egun esaten diot amari, nik uste dut, nerea pentsatzen zuela deprimituta nengoela, eta erosi zuela bidai hori a Disneyland, pues para hacerme más feliz. Vale. Osea, zer ikusi gutxi nire transizioarekin, baina por hacerme más feliz. Eta gaur egun egunen baten esaten didanean, behin deitu nindun, zegoelako preocupauta, zer gertatzen zaizu, ondo zaude, que nabaritzen zaizu tolan triste, eta kizeta, no sé cual, eta beti esaten dioz. Si algún día me he deprimido, otro viaje a Disneyland y solucionado, sin problema. Sin problema. Baina, bueno, nire arrebarekin, berritzarrekiko zaletasun hori konpartitu dut askotan, bidai asko egin ditugu elkarrekin, Polonian egon nintzenean etorri zen, bizitan, que pobrecita se sartu zen, claro, Erasmus pisu batean, 7 pertsonekin. Bueno. Orduan, ni esan nion, hau, te lo juro que es lo más limpio que puede estar, eta esan zian, guau. O sea, eta beti gogoratzen dit, aquí izan Manu nola zegoen zuen etxea, había cogido un hostal, eta ekizen, bai, baina harreman superona, eta beti egon da hor. Osea, egia da, askotan kanpoan bizi izan dela, orduan, agian, berarekin, osea, konfiantza gehiago izan dut nire amarekin adibidez, baina, agian, tambien, pues, baina superona, eta superondo gaur egun ere. Joder. Superondo. Dinate, eta orain azaldu beharko, osea, azaltzeko esaten badizut, orain ze momentuan zauden, emozionalki, dinot. Nik esango nuke, a ber, ondo nagoela, ze momentu txarrak badakit nola manejatu, ez? Herramienta horiek behar nituenak lehen ez nituenak orain baditut. Osea, agian, egun txarrak daudela onartzea, aurrea pauso bat da. Bai. Eta hori egiten badakit, ere bai pulertzen dute egun txar bat dudanean ez du dala nire gorputza ikusten pozik nagoen egun batean bezala, hori ere bai influentzia asko duela. Orduan, nik esan dezaket orain nire momenturik onenean nagoela odisea guzti hori pasata gero, ze nire buruarekiko segurtasun handia hartu dut, ze orain jende ezberdin asko ezagutzen dut, 1000 lekutan nago sartuta, deskantzu gutxi, baina bai, eta superposik. Osea, ni oso posik nago, segurtasuna hartzen hasi naiz berriro, eta horrek ere bai, postasuna ere bai badoka. Eta bueno, denbora okupatuta izatea ere bai ona da. Bai, burua inbeste ez pentsatzeko, ze batzutan badokagunean, dinot, nire esperientzatik ere pizkatxo bat, pandemia garaio horietan noiz, baganukan pilo bat denbora agian gehiegi bueltak emateko buruari, osea, horrek ez dauka. Bai, eske, bueno, ni adibidez osasun mental arazoak jasatzen hasi nintzenean, lanean egon nintzen, eta lanean egon nintzenean bizka bat esplotatuta egon nintzen, ze 2 ebakuntza jasan nituen 4 hilabetetan, eta bigarrenean teletrabajo egitera behartu ninduten nagusiek, orduan, pues fue como un boom. Tenía que explotar y explotó. Orduan bajan egon nintzen urte bat, eta bajan egotea urte bat, bada denbora libre gehiegi. Eta denbora librea duzunean burua pintzen da, así que orain, momentu honetan lanean, 1000 gauzetan sartuta eta aktivismoa egiten superondo. Bai, jo, eta gainera, ezke ikusten zaizu ere, dinot. Pasaude hor, gero, niretzako, osea, harrigarria da daukasun, dinot, gauzak azaltzeko normaltasuna eta argitasuna, eta, osea, kristona sabi.
Bale, nik esango nuke bukatzeko agian nahi baduzu bueno, hau ja berez zure esperientzia partekatzea bada osea, bai izango dela lagungarria entzuten digunentzat, baina ez dakit aholku moduan edo zeo zer gehiago gehitzearren nahi baduzu? Ni esango nuke kontu handi ibili behar garela besteen motxila epaitzen dugunean. Ze agian besteen jarrerarekin normalean molestatzen digu ondokoak esan diguna, adibidez, eske me ha contestado borde, baina eske agian horren atzean dago zeo zer beste pertsona jasotzen girena. Eta nik uste dut importantena dela komunikazioa pertsonekin. Egun txar bat badaukazu eta etotzen pasara ni gana, enbei kontestarte borde agian esatea, behitu, egun txar daukat eta gaur ez daki zer. Osea, como besteen, no sé cómo decirlo, epaiketa egiten dugu nahi gabe, Ez que ez dara, dinot, que agian ez gara, ez da geratzen momentu bat pentsatzen besteak pasatzen duena edo... Bai, hori da. Eta azkenean ikusten dugu norbait kalea itetzen dela, no seke, no sekoal, eta esaten dizu norbaitek behitu, hau dauka depresioa eta esaten duzu, baina nola depresioa, si kalean dago. Eta ese prejuicio de salud mental, si estás mal tienes que quedarte en tu cama. Eta horrelakoa ez da, eta azkenean, nahi gabe iritziak botatzen ditugu alo loko, eta agian beste pertsona badauka hor motxila bat 1000 harriekin eta ez dugula kontuan hartzen. Eta besteen, denbora errespetatu ere bai. Ze agian niri gustatuko litzaidake gauzak azkarrago egitea edo nire osasun mentala txarto zegoenan, azkarrago errekuperatzea. Eta azkenean, norberak dauka bere denbora, behar du bere denbora gauzak egiteko eta holan, besteen bizitza ez epaitzea aurretik ezagutu gabe zer dagoen. Guztiz ados, Xabi, guztiz ados, zure hitzekin. Bueno, pues Xabi Cabrera, gure lehenengo pertsona aske espresatuz bideo podcastean, mila eskerrik asko, zure bizitagatik, eta negatik bukatzen dugu, hasi dugu moduan, besarkada batekin, eskerrik asko, Xabi.